Gabon, berriz estropuz, Gabon. Egun non, atxaldeon. Ai, ez dakizte momentutan harrapako zaituztedan. Goizeko lauretan insomnio batekin, pintxopot eta gero afaltzeko orduen. A ber, hemen ez gainako. Hemen daroak igu, ETV nostalgiko jartzea nien. Osea, lepotan. Kontenidu errepikatzea mateiola. Eta jo, ez dakit nola hasi, nola gurtu, nola... Kaixo? Opa, opi, oli, hola, oli, ba. Hora, igual ez du emango, baino nik argi utzi nahi dut, gaur hemen enula egon nahi. Ni aktorie naiz. Eta teatrotik nator. Hau, telebista... Bueno, fikzio iteko espada. Bueno, eta ze fikzio, claro. Pereza. Beti iruditu izan zait, hotza. Itu oina, ez da publikoik. Kre. Bai? Barre libreatik, bai? Bai, neu. Oh, eskerrik asko, nerekin akordatzeatik. Bai. Ba, justu egun hori libre. Zenbat? Wow! Vale, venga, bai, aio. Antzerkiak ez du jaten ematen. Bueno, gutxi. Nik zenbat aldiz zezanotetan, nola da esaldi hau? De este whisky no beberen ni de palo. Ba, egun hortan txupituei tragotxo bat emanillo. Baina menao, plato baten erdien. Zue bezalako profesionalez ingurauta. Que no, ez tala inbeste año. Serio, honekin poni duteu. Bizkat, txiki sentitzen naiz. Zu baino txikillo haitzi. Ila dezu, ez? Arrapaudet. Txiki eta hile horien naiz baino, motxa ez joan dio. Nei, sekula ez ezkit guztau mongologo zaioek. Nere iritzia palien, mongologista askok, kalte zuzena indio hobe mongologuei. Ta neire bai. Dara parrez, lertzen, tope, eta ni... Ez hau oso grabie da, Ni iritsi naiz pentsatzea, ez dauketela humoreik, zeneketan nik. Gaur horreati noa hemen. Batetik terapia txoke modun, eta bestetik, hola telebistan, publikoki, nere humorie konkistatzeko. Zeian antzerkien itet hori. Baina kaka inda nao. No? Kaka inda. Kaka? Osea, txupitun ondorenak lehatze izun kaka hori. Hola, kaka likido hori. Kaka ez bate solidue. Hola, ipurdetik papela pasauta garbitzestan kaka hori. Kaka marroi hori, kaka beltz hori. Kaka, ipurdiko hilien katiatzean kaka hori. Hola, ipurdiko hili eta kakan arteko kakarrasta bat, inez. Ai, txoi. Tripi guelti mandit. Ez que nik kaka toleratzet. Baina hilia? Ezin dut hiliekin, ezin dut. Eta gustatzen, nire hilia? Bueno, bai, kenduta hau, hauetxak, eta hemen pixkat. Eta nire hilia ez pasait gustatzen. Imaginau beste emakumiena. Okerrena besapetako, Udaran, tiranteetanik ze behar daukete emakume horren besapetako hilia ikusteko. Errespetu falta bat da hori. Ikaragarrizko errespetu falta bat da hori. Ze hau? Asi besteik ez da, The winter is coming. Hau hibernatzen hasikoa. Eta ja, neguen sakoneran sartu gehan nien Spider-Woman baten bilakatzen naiz. Telebistako mandua berdet. Ez, noraiko da hori? Ni nire hilikin katiatzen azten naiz, nire hilien bat iten aztea hola eta de repente martxoaldeako la krisálida bat naiz. Krisálida, ibiltari, hiledun, saltarin bat. Oain, bere bentajake baditu, Ni oso friolerien naiz. Eta neguen, hile matojo bat hemendik, beste hile matojo hortik, eta dauket, kilometro zero bufanda artesanal bat erabilgarri. Oain, gizonezko bat ikustetan nien, hilekin, hor ja denbori geraitea.
Jon, zuri begirada. Hori da, ze sexy, ze erakargarri, ze hipnotiko. Eske, nik gizonezkun hile kolekziona ditut. Osea, nunbaiten gizonezkun hili topatzetan ni pintzatxo batekin hartu eta txak potea. Eske nire fantasie da, egunen baten, hola, gizonezko hiliekin indako eskala realeko panpin bat iti. Baina emakumina topatze bada, ni jan da nahon toki hori fumigain berri zaiten. Bueno, ez dakit hola fumigatzen, baina, ez? Berdin du. Eke ze momentutan, dake emakumien gorputzek hili, Baina, bauke. Ta, zein godeu? Zein da alternatiba bakarra? Laserra. Da, zenez subentzionako hori, diputazioek, ETBek. Zeratik, zein da arazue? Zeratik ez digu erakutsi gure gorputzek bere naturaltasunien maitatzen da onartzen? Zeratik, zein berdet? Hilie dauket, eta hilie azitean gaina. Eta eskerrak, ze bestela esan nahiko luke palmautan nola. Eta ez, oza, bizik nao, eta zueke bai, eta zure bai. Eta zuk, bai, zuzuk. Ez aztu, zure bazeala kanpo begirada hori, ez higitzezun hori, iritzile eskaugabe iritzile ematezun hori, epaitzezun hori. Ba urruna hortako gogudak ezunin stop. Hartu arnaza, bota arnaza. Eta momentu hortan, datorrenien, izan bertzana da konstiente, datorren kaka hori, zure kakapirrile dala, da ez ondokuena. Fren hau, zure kakalibrien barra librien. Ya está, botata.